Bakearen iritik, Gernikatik, Jaialai pilotalekutik, gau ondizuela zestazaleok. Neguko lehiaketaren 6. jardunaldia izango dugu gaur, Johanek eta Lopezek jokatuko dute, Ladutxeren eta Gorkaren aurka, eta partida ederra izateko itxura du gaurko honek. Antion Alberdi, gau ondizula. Gabon, Xavier. Bueno, azkenengo 2 asteetan ez dugu joko asetzeko moduko jokorik eta partidarik ikusi, gaurkoak itxura hona du. Bai, ni pentsa dut teorizan partidu oso ona ikusi bigunkela, gaur B multzo honetako 2. eta 3. bikotiek die, seguramente gauza asko jokuen, batez be Johan eta Lopezek ja partidu bat galdute aukielako Erkiagate Ibarruzean kontra, eta gaur galdu ezkero lantxarrak euko itxue, eta bai, nik ez dut partidu interesgarri eukela horretik. Ane Murua Mendieraz, gabon! Gabon bikote, gabon ikusentzuleo. Bueno, jende asko dagoeneko barruan, beste asko oraindik ere hor euritan aterkipean zain. Aterki asko ikusi ditugu kanpoan, baina tantaka ari dira aterpera inguratzen, ona inguratzen badirudi. Azkalenero gauza bera esaten dudala, baina 6tik 6 betekada daramatzagu. Eta oraindik ere kanpoan jendea zegoen sarrera erosinaian. Sarrera guztiak salduta daude, esan duzuen bezala partidak itxura bikaina du, favoritoak ditugu alde batetik eta ez ustekoa emateko prest, Ladutxe eta Gorka. Txapelketa, pixkanaka, aurrerantza doa. Eta gaurko partida jokatuko duten 2 bikoteak, Johan eta Lopez eta Ladutxe eta Gorka. Lanari ekiteko prest hemen duzue, lehendabiziko protagonista. Johan Sorozabal, Idartarra. Anaiaren kontra jokatuko du gaur. Azken boladan maiz xamar jokatu behar izan du. Berarekin baino gehiago, Anaiaren kontra. Bai, eta partidu garrantzitsuek, eta nik ez dut hori bizendadako dala positibu, ez? Seguru alkarra jokatzi nahi da bela, baina, bueno, alkarren kontra jokatzi be, seinale hona eurentzako. Atzelaria, Imanol Lopez. Zumaiarra. Baina iparralderago Donostin ondoan baino. Hemen estrellekoz, Euskolabel Winter Series honetan. Ladutxe. Puntako aurrelarize, Ludovic Laduz. Eta atzelaria, lautik 3 lapurtar izango ditugu gaur. Johanen anaia. Zeko kuadratan itzelako txapelketak burutute. Asko jokatzen ari da. Horakada itzela eman du aurtengo partean. Gorka Sorozabalek. Gorka Sorozabal. Txalo Zaparrabiegas bat eta txapie. Hau astera doa. Horiz. Kamiseta Horiz. Johan eta Lopez. Gerrikorik baldara biltze gaur. Gorririk eta urdinik ez dakit. Dena den txapak ere ikusi duzue. Kamiseten koloreetara egokituta jarri dituzte dagoeneko. Lehengo asteko nahasterik berriz gerta ez dadin. Hor argi geratu da. Horiz jokatuko duen aurrelariak emango diola hasiera partidari. Johanek alegia. Hauxe duzue bikote horia.
Oso gaizki hasi gara jokatzen. Creo que han hecho un primer set casi perfecto. Merezi duenak irabazten du eta gaur Aritzek eta Ibarluzeak partido polita egin dute. Sí, hay mucha potencia, pero tenemos que jugar juntos. El positivo es que tenemos un set. Para clasificar es mejor de perder en 3 sets. Irabazteko gauzak gaur baino beto egin behar dira eta hori da buruan daukaguna. Ahora quedan 2 partidos, hay que ganar los 2 que vienen. La luché con mucha fuerza adelante, Gorka no falla atrás. Hay que ganar contra el mano, es lo mismo que jugar contra alguien. Usten dut denak nivel potente daukatela. Beraz ondoen dagoena fizikoki eta mentalki igertzen dela kantxan. Aquí en Erika hay que dominar tanto, poner el zaguero atrás y ir a buscar los pelotas adelante porque hay muchos espacios. Creo que es una estrategia y tenemos que quedar con esta para ganar. Tenemos que buscar la solución para ganar el próximo lunes. Eta lehendabiziko partida izango dute aurtengo lehiaketan, Ladutxek eta Gorkak. Gorka es una pelotari que disfruta mucho, que corre mucho, que salta mucho, que da todo lo que tiene. Jugar con, yo creo que es el más joven del Ecuador este año, estoy súper contento de jugar con él. No sabemos mucho, solo jugamos una vez, entonces no sabemos, jugamos bien los dos, entonces creo que podemos hacer muchas cosas. El frontón está lleno todos los partidos, es increíble. Para nosotros yo creo que durante el invierno es el torneo más importante que hay, ¿no? Lehiaketari garrantzitsuena hause da dio Ladutxek. Jokoan sartzera doaz albaldimadu sakerrestotik. Atera du partidako lehenbiziko sakea Johanek eta sartu da Ladutxek, bai. López. Aire. Los 12. Ahí va. Entra. Atrás, tranquilo. Los 12. Gorkak eutxi. Los 2. Ahí va. Otra. Aire, está la plaza. Aire. Venga, Bederatzitik López, errebotera. ¡Ya! ¡Vete, Dayon! ¡Aire! ¡No, aire! Mucho. Pilota zaila sartu du Zumaiarra. Lehenbiziko marmarrak. ¡Estás! ¡Puedo! ¡Ale! Ladutxek bizi atzera. Eta lehenbiziko tantoa eurentzat. Bai, eta gaur, Xavier, ni pentsetot partionetan gakua izango dela Imanol López, ez? Ia zelan dauen, aurten uda oso nahi dau, baina ondarribiko finaletik ona ja partidok itxi jokatzen, nahiko ez aldrebez, baina pixkat poko puntu galdute ikusigu, ez? Lehenengo Durangon, eta gero bai, hemen aurreko jardunaldi zen, ez dugu ikusi berane nivelien, bat ez be igual enkantxau barik, eta nik ez dut gaur hori garrantzitsu izango dela, ez? Azkenengo partidutik hilabete edo pasau da, eta bera zelan aurkitzen den kantxan, gaur irabazten espada be, jalien dauz. Behengoan puntu bat bederen eskuratu zuten, bat ere gabe geratzeko eskapada galanta egin ondoren, baina garaipenik gabe geratu ziren, eta gaurko hau biziki garrantzitsua da eurentzat. Atzera. Eido, pare! Aire!
Barrura ongi. Bien, Johan. Ikan Johan. Otra, Solo, solo. Aire. Atzera eskuinez Lopezek. Ezin pasa. Baina lekua berreskuratu du. Sale. Sartzerik izan. Cherche-lui. Errebotea, eraman. Atzera Gorka. Ederra. Jota zaila sartu du Lopezek. Baina gero kanpora aldekin dio. Pieta huts. Jotakada ederra izan da. Bai, pelota gara oso ona izan da. Imanol egor pelota gatxe sartu da, ero suerte txarra euki dago, ezker horman jodau pelota horrek, koeskan bat edarpo du da, zuzenien sarera junda eta pena bat. Hemen duzue, Gorkaren errebeskada bikaina. Asko behartu du Imanol. Eta gero Koskaren bat, arrakalaren bat, harrapatu du pilota horrek, arkitektoaren tantoa. Bai, hor, bada, 7 kuadroen baino atzeratxua, hor goitxi bera datorren marra bat, pixkat ikusten da ez, iuntxo hau dagoela, hor, pixkate urten da ezker hormie, eta hor, seguramente hor joko ban, eta zuzenian alboko sarera jonda. Markagailuaren arduraduna nahasita dabil, epaileak ohartu dira ordea, pana jarri dute, baina ez, orain arteko pitantoak, Ladutxek eta Gorkak eginak izan dira. Euskaire! López. Voy! Bien, nickel. Aire! Voy, Sino! Bien. Ven un poco! Anaiaren bila. ¡Ya! ¡Aire! Errebeskada goiko lauzan jo eta errebote ingurura eutsi Imanolek. Tranquilo estás. ¡Aire! Los dos, ¡Aire! Bien. Taraplas. Los dos, Amabiti Gorka. Otra. Bien, Ima, bien. Encore. Los dos, Otro aire. Estas. López. Un de plus. Los dos. Voy. Bien. Atzelarien arteko jokoa. Tú. Johan sartu da. Ludovic. Errebotea. Gora. Sobera arrotutako pilotaka da. Edo arrotu duen beste arrotuta. Indar gehiegi emandakoa, nahi duzuen bezala. 3 eta huts. Ladutxe eta Gorka aurretik. Bai, eta azierien ipestot ez dela BPB horixen intereseku, ez? Pelotaka da asko botaten, Imanol bierrazko inbierrizeten, ikustako pelota izakatzen da biela, atzera aldu nahi da bela, eta tominau nahi da bela, baina ez da lortzen tantu mendien hartzie, eta momentuz berdiek ondo, ritmo handixien jokatzen, eta berre, Imanolek ritmo honetan partido zu aguntetako gaitxasun nire duken. ¡Aire! ¡Tua! Johan! Eskuinez atzera! Irten! Erki Ladutxe. ¡Aire! ¡Voy! No, voy. ¡Ya! Labur geratu zaio, baina jaso! Johanek aukera garbia, orain arteko garbiena. Txitxakaren bilal. Dale. Irten da. Eraman hori ere Ludok. Sartu beharrekoa, ongi sartu du, zirrizta. Eta Antxezen ba. Antxezen. Ludovic Ladutxe. 1 eta 3. Bai, eta nik dut, lehen esan dugu ez, Imanolen fiziku garantzitzu izango dela, baina bai, Johanek partiduen ze pisu hartzen da ben, ez? Nik dut asko lagundu bikotzela Imanoli, berak pisu hartu biko dela aurrien, eta tantuek eitzeko alegin horiek hartu, ze bestelan momentuz bintzet bikote berdi defentza oso ona erakusten, eta erantzukizun hartzen ez badago asko kostauko dakue partidu irabaztia.
Gaitasuna badu, doainak baditu. Dale! Baina bai, erantzukizuna ere hartu beharko du. Bueno, orain honetan errebotean gora, Ladutxek berak jo du. Bete-betean txapara joan zaio, 2 eta 3. Bai, gainera, Uno más. askotan aurrelari bat ikustu zuen esatuzu, erantzukizune hartzi, bai, Imanolekin jokatzen daude, eta ez, Imanole goin, batez be Gerniken, esportu asko imidan frontoetan, eta bai bidau aurrelarisek laguntzi, aurrelarisek berak hartzi ez, pixat agintemak eta berak tantu eketxe ez, ja Imanol urtitan aurrera doie, ez dau lehenako baten eguen forman, eta bideu berape laguntza hori. En un poco. Eta Johanek emon aldoze laguntza hori. ¡Aire! ¡Aire! ¡Mucho hay más! Ja, aire. Bederatzitik Gorka. ¡Otro aire! ¡Solo! ¡Bien, Hori bien! ere, zaila zuen, baina ongi eutsi dio Ganko, ganko. Lopezek. ¡Solo! Erki jeitxia, baina ez du ezker horman sartu eta Johanek hankarinak ditu. Los dos. ¡Aire, tú! ¡Pues si no! Johan, atzera. lasai, lasai. ¡Ven! ¡Voy! Pumpagoran Imanol, ¡No, no! Pumpagoran Gorka. un de plus. Los dos. Bien, Gorka. ¡Cuidado! ¡Cuidado! ¡Ska! ¡Solo! Ordu aukera. Sokora ez du engainatu. Eta Ladutxere sasoi beteko mutila da. ¡Cuidado! ¡Ska! ¡Aire! Pues no, tranquilo. Pumpagoran Imanol, Erki. ¡Aire! ¡Aire, entra! ¡Oka! ¡Aire, aire! Los dos, ¡Lasai, lasai! ¡Aire, aire! Labur, eutsi Johanek ongi. 8tik Ladutxe. ¡Solo! ¡Si no! Pasa zen utzi dio, eta atzerari ere pasatu egin du pilota horre. Sartzeko moduko bat zuen, ala? Bai, eskatu indotze Gorkak, bai, bestote berak pentseta bala, ez bala, bote txikixau emongo bala, eta lekuen kolokaute egon dala, baina pelota hori lurrien asko ibili da, eta Gorkak ezin izan dago hartu. Ederki jarritakoa izan da, horretara ese joan da Imanol. Eta lortu du helburua. Ados Jaun Andreok ados. 3 berdin. Dos. ¡Aire! ¡Gorka! ¡Ludo, vale! Tranquilo estás. ¡Aire, si no! ¡Ludo, Ludo! Dos. Ludo. Dos. Amar perditik ¡Aire, Lopez. Gorka, lasai! ¡Aire! ¡Tua! ¡Aire! ¡Aire, aire! Bien, Gorka, bien, bien. Voy. ¡Pues si no! Bien hecho. ¡Aire encore, aire! Bien, Gorka, bien. Los dos. ¡Tú! ¡No! Ara! Ez dute elkarrongi ulertu, baina zer nolako baliabide teknikoa atera duen hor. Zumaier. Johan! Dos! Ah no! ¡Ouais! ¡Lasai! Bien, bien, un de plus. Erki Gorka. ¡Estás! ¡Cuidado! Zazpigarren tantoa jokoan eta eungarren pilotaka da esateran indoan, ez? 89garrenaren ondoren hor sartu da Ludo, baina huts egin du, eta guk huts egindakorik ez dugu zenbatzen. Beraz, urrengo pilotaka da izango da partidako 100garrena, eta biztan da honek ez daukala, partida honek ez daukala azken asteleen bietakoen antzik. Hane, nor duzu ondoan? Logan Solozabal daukagu gurekin, Johanen eta Gorkaren aita da. Logan, Gabón, ¿qué tal estás? Muy bien, ¿vosotros? Hemos hablado con Johan y Gorka antes del partido y nos han comentado que en el coche el que más nervioso estaba era el padre. No sé si era así. Sí, como siempre. Siempre que estamos jugando es así, siempre me pongo muy nervioso y los partidos son difíciles, me pongo nervioso, necesito oxígeno, cosas así, pero bien.
Bueno, de momento en el marcador vamos 5-3. ¿Qué tal les estás viendo? ¿Perdona? 5-3. ¿Qué tal les estás viendo a los dos? Pues están jugando los cuatro un partido muy serio, están piloteando mucho, están trabajando mucho los aeros. Hasta ahora los delanteros no tienen muchas municiones para rematar, pero ha empezado Gorka y van bastante bien y los otros también. Estamos viendo un buen partido, creo. Johan ya tiene cierta experiencia en el Winter Series y para Gorka es hoy el debut, un día especial. Sí, pero Gorka también ha jugado bastante partidos importantes este verano y es su primero, pero saben que tienen partidos difíciles, que no tienen mucha presión, no tienen mucho para perder, pero creo que está abierto el partido. Hoy querrán ganar los dos en la vuelta, en el coche, no sé qué ambiente tendréis. Pues un ambiente ya veremos, no sé si van a volver juntos, pero hay otras gente de Iparalde que están aquí, si necesitan no venir juntos ya se van a separar. Es que ricasco lo Gracias, buen partido, hasta luego. Venga, vamos. Aita kaltzailearekin joan beharko du, ez da, bueltan. Suposatzo baiet, ez, bintzate, konsola bimbiko dago. Beno, gaur iparraldetik nagusiki Lapurditik etorririko jende dezente da, eta bai, izango dute. Badute nork animatu, izango dute, norekin itzuli ere. Beno, 3-5 irabazten hasi dira Ladutxe da Gorka, baina 6 tanto segidan egin dituzte orain Johanek eta Lopezek. 111 pilotaka da, eta sakea berreskuratu beharra daukate Berdek. Aire Gorka está en la plaza. Aire. Los dos. Voy. Atzera Johanek, goiak libratu ditu. Lopez. Jaitsi. Erki. Ladutxe berak atzeratu, erasora pasatu da. Eta Imanolek ezin. Hor, geisten hasi den horretan ez du asmatu. Imanolek. Bai, hor, txapaineko egotateko aukeri ikusi dau, baina etxako berak nahilako ondo urten, Johanek, Ladutxek hankabizkorra duke, zerretzeldu da, eta gero atzien zulo handixeko itxetxula topau dau, eta Imanolek ezin erun. Ongi hor Ladutxe. Aitaren gandik jasoa dute pilotazaletasuna. Sorozabal, aita semek eta alabak ere bai. Bi seme zestalari eta alaba bat ere bai. Eta Ladutxek ere beti aipatu izan du, aita duela ispilu. Txertatu zion pilotarako zaletasuna. Eta esan bezala, lau pilotarietatik 3 Lapurditik etorriak dira. Ladutxeren sakea. Johan sartu da. Aire, lasai, ven! Voy! Aire, está la plaza. Los dos, Gorka. Los dos. Solo, venga. Aire, está la plaza. Los dos, Voy. Aire, encore, info. No. Iska. Solo. Gainean da. Gorkaren aukera, bien tartera, eta ongi. Ezker horman sartu du irten zaio Ladutxi, baina ez du saskiratzerik izan. 7-4. Bai, ez da prest egon, berak aire sartzeko eskatutze Gorka, baina Gorkak azkenengo momentun ezin izan da bela sartu eta alagai hotze, ala modu zerun dau Ladutxek, oso rebote pajuek urte hotze, eta ero Johanek ez dau aukeri barkatu. Oso bizimoztua izan da. Horitxo izan du, doain nagusia pilotaka da horrek. Ven un poco. Dale. Vale, voy. López. Marterditik errebesez. Los dos, Amairutik Gorka. Tú. Bien, Johan. Aire encore, info. Bien, Gorka, bien. Los
dos. Encore, tap! Cuidado, se sube, Cuidado, Barrura, Ladutxe, ongi, Johan. Aire! 12. Acaba gainera, etorri zaio, baina ongi. Voy. Imanol. Aire! Busca aire. Aire, toi. Aire. Bien! Eskuinka da, oso ona izan da Johanen. Bai, oso pelotaka da indartzue. Nik pentsetot igual atzeko armara heldu eta urtengo zala, baina halan da guztibe Gorkak sartze erabaki dau, pelota gatxa eta jauziako eta 8 eta 4 atzeden aldire. 8 eta 4 aurretik atzeden aldira, 3 eta 1 galtzen hasi baldin badira ere. 151 pilotaka da aurki 18 minutu partidak. Orain arte, Johanek asmatu du gehien tantoa bukatzeko garaian, 3 ditu atzean eginak. Beste 2 moztuta, galdutako bakarra du. Ladutxek berriz 2 egindako eta beste 2 galdutako, Lopezek eginik ez galdutako bat. Gorkak ere galdutako bat du. Hemen dituzue aldageletako korridore horretan pilotariak. Eztarria freskatu eta berriz ere kantxara Ladutxe eta Gorka. Lopezek sartu duen pilota zail baten errepika. Johanek atzera jotako eskuinkada bat. Hemen sartu beharra izan du gero. Eta txapa gainean egina. Bero, Ladutxek eta Gorkak erreakzionatu beharra daukate. Pixkanaka aurrera doa jokoa. 152 pilotaka da, lanean zintzoari dira. Eta lehentxeago Ainkion Alberdi adituak esan digun moduan. Kontuan hartu beharrekoa izango da faktore hori, gogortasunarena, batez ere, laukote honetako veteranoaren errendimenduari begira. Lopezen errendimenduari begira. Solo! Mucho! Aire! Los 12. Dale, toa! Erki Gorka. Gorka! A toi, Ludo! ¿Estás? Bien. Gorka! Ludo, ale! Dale, más! Mandio. Barrura. Onko! Gorka, zuen erraza. Zuzenean Zabalera. Anaia gantze mandio ordea. Jaso! Ernezegoen eta pilota zaila eraman du benetan. Aire! Gorka! Baina saskitik irtenek zaio atzelariari. Oso behartuta sartu da, behartuta ziar duten defentsanari beharra izan dute tanto osoan. Bai, eta gero eta sarrizek guztien gabizkoku hau, ez? Horixek ja nabarmen dominetan dabiz, Johan berabe jokuen gehitza sartzen eta arrisku asko ekartzen, eta bai, jokuan dinamikien momentu zau da, eta berdiek buelta emoti lortzen da ben. Lehen txeago Imanol Lopezek jaisten hasi den batean bere burua saldu du, eta aurkariek egin dute tantoa, azkenen honetan berriz, Gorkak Zabalera jotako horretan ez du bat ere asmatu, eta Johanek lortu du tantoa. Ladutx, ongi joan da, eta bigarren botea egina zuen Imanol Lopez heldu denerako. Xavier, ondo bat torkiztu hemen beste protagonista bat daukagu. Aurrera. Xavi Intza eta Aine alaba dauzkagu hemen. Xavi, Gabón, buenas noches. Buenas noches. Bueno, Xavi, tú dejaste la cesta en mayo, pero veo que sigues todavía atado a este deporte. Bueno, atado para siempre. Es la primera vez que vengo desde mayo. No entré en un frontón de nuevo y hoy he traído una amiga que nunca lo vio
y como mejor que, no hay nada mejor que Guernica, un frontón lleno y para que lo vea por primera vez. ¿Y qué tal llevas estar alejado de los frontones? Bueno, al principio bien, un poquito, descanso, pero ya lo he hecho en falta. Es como una cosa inacabada, pero eso yo creo que nos sentiremos todos así para siempre. Xavi, conoces muy bien a los 4 puntistas que están jugando. ¿Cómo les ves? Bueno, son más que, son más que jugadores, son amigos para mí, son muchos años jugando con ellos. Les veo bien, veo los jóvenes como Gorka y Jovan ahí, y la Duque también, no tan joven, pero jugando bien, viendo con fuerza, y Manol ahí que sigue dándole duro y me alegro mucho por él. Va, eskerrik asko, Xavi, muchísimas gracias. Igualmente a vosotros. Eta eskerrik asko, Aine. Xabintza maila ederreko zestalaria izana. Bai, pelotari oso seguru, fisiko oso honeku, eta txapelketa gun asko jokatuteku. Eta badoazkie aurkariak. Ladutxeri eta Gorkari, 10-5 aurretik. Bai, pixkanak handi bestot, Johan eta López. Komento egun, bikote horixe nagusitzen dabil, oso sendo dabiz jokatzen bisek, Imanol momentuz oso ondo, aztenengo bi partidutan ikusi guna aldien oso maila honien, pelotiai asko sakatzen gainera, eta erritmo honetan jokatzeko, bestot ikusteako lana indabela gaurko partidureko, eta holan jarraitzen badau, eurentzako albizto hona izango da. Bederatzitik López. Los dos. Rebotea barrura. Mucho. Errebesez, ongi Zumaiarra. Aire. Aire. Aire, toa. Voy. Aire. Ongi Kumpagora. Dale, toa. Aire. Aire. Los 12. Rebote indartsua. Los dos. Sartu eta ongi, aurrean bote eginerazi. Lasai. Aire. Aire. Bien. Atzera Johanek. Aire. Solo, aire. Aire. Arrotu gabe ordea, Johan sartu da berriz ere. Aire. Eskuinez astindu. Busca. Los dos. Johan. Zirrizta bien tartera, ederra eman egiten dio. Eta tantonetan aurretik lan egin, gero eskuinkada luze eta indartsu bat, eta azkenik bien tartera oso bizimoztua. Ba, ni bestot hori dela Johanen kualidadeik onena, oso mutil indartzu dela, pelotiai abisadura handixe mototze, eta frontoi honetan espazio handixek zabaltu ditu, ikusi hor pare bate eskuinkada oso motaitxu batzera, Gorka oso atzien ipini dau, eta gero berak aurrien hartu da benien, hor bixen tartien txapa gaineku emoztute oso erretz topau deutantue. Sankos, hai! Los dos, Txo! Bien. Jauzi egin zaio pilota hori Johari. Sartua zuela zirudien, baina ez. Ies egin dio. 6-11. Bai, eta berroin bikote berdiak. Bien, Johan. Euren pelotia eta jokue pixkat nastie lortzen da ben, bikote hori euren pelotia oso eroso dabil. Eta zo zerbi dabe berdie, zetu ni buelti emoteko. Utz eta 3 hasi die eta 11 eta 6 doiez. Atoido! Atzera la duze. Libre todo! Gorka bemo, Aire! Zo! Aire! Aire! José! Voy! López. Encore Gorka, t'as la place! Busca aire! Allez! Aire, toi! Aire! Aire! Eskuinka indartsua. Eta Laduzek ezin erreboteatu. 12 eta 6. Bai, hor, nik pentsatu baztertu behia gola berak pentsau baino goiza, gero nahiko goizen hartu dau, eta
ezin izen dau peloti frontizera erun. Eta pena bat, euren pelotiaz, tantorik eitzi lortzen espadabe, ez eta ibuelti moti oso gatxe pinikoak. Si. Gorka, zemo, hari. Johan Sorozabal. Berreun pilotaka da. Kampoan. Arriskutsu bazen. Pasatzen utzi dio Ladutxek eta Gorka, bai, ernezegoen, baina arriskutsu bazen hori. Bai, nik bestot Ladutxe ezala heltzen ezelan bez. Gorka badazpadan han egon da, badazpadan sartu behin dau, baina ona izen bazan igual gero botaten arazuko ikostxun, ze hemen sare bigun honekin igul ez ban lekurik egiko. Eta oin, bikote berdiek pelota bardinatara dau Xabier. Bueno, pilotarik ez dute aldatu, baina gainerantzean gauza asko aldatu behar daukate. Lasai. Indartsu, Johan eutsi Gorkak. Imanol, ies egiten ere lanak izan ditu hor Gorkak. Barura erki, ongi, López. Dale! Toi! Aire, t'as la place! Dos! Toi! Tuya! Mido! Dale! Indartsu. Opa! Hemen Ladutxen pilotaka da oso indartsua. Zula hori nolabait eramaten saiatu da López, baina oso zaila zuen, oso zaila, gero saskian katigatu egin zaio eta kontrolik gabe irten da gainera pilota hori. Hemen duzue, baina ez du inor jo, zorionez. 8-12. Bai, hor, bikote berdiek nipestot saiatu dira bela, eurek pelotie nahiko aurrien hartzen da benin, hori txulatu beti, ez? Imanol da atzelari bat oso agintarixe, 10-11 kuadruen jokaztik guzteteako nata, txula nahiko libre latzen da bena, gero errekurtzu edatu zelako bai, errebotetako, baina hor alegindu bidea bikote berdie zulu etopetan. Errebotea Ladutxentzat, aztertu egin zaio hori ere. 13-8. Quitar a Duch. Eso es. Quitarle, bien, vamos. Vamos, Johan, ahora, concentrado al saque, Pilota kendu behar zioago Ladutxi. Bai, azkenien, badakixe, Gorkak atzetik ez daukela eurek daukien beste ahal eurei sufridu areitzeko, eta Ladutxek aurretik barritz bai, ez? Orduan, Ladutxek joko eskanpola egiten badabe, Gorkak atzetik, lan oso txarrak egiko txu eurei mina itzen. Oinetakoaren lokarria askatu zaio Gorkari eta Paileari eskatu dio laguntza. Ordu erdi partida. Venga, los dos bien, ¡Muy bien! Arro. Lasai. Los dos, Zortzitik errebesetatzera. Eta errebotera heldu. Gorka! Vas-y. Bien. Dale! Johan. Muy bien. Dale, Gorka! Dentro! Ormabikoa. Corta! Iritsi eta zirrizta. Ondo Johan. Haze pilota sartu duen. Ladutx, atzera. Dale, toi! Dos! Lekuzkanpo harrapatu du pixka bat ezker horma jo duenean. Pilota asko urrundu zaio Gorkari saskimoturrarekin ukitu egin duenean. Ezin saskiratu, 14-8, bueno, eta oso
biparetaz egindako tantoik ez dugu ikusi oraindik. Saiatu ere oso gutxi egin dira horretan. Bai, ez die aurrelari bi esan dugun oso errematatzeie dienak, ez? Kostau ez oso gitxi botatzen dabenak die, oso aurrelari indartzuek die, abiadura hori aprobetxetzen daben askotan tantu itxeko, eta aurreko kuadrotako ikusgarritasun hori ez daukie, baina bueno, beste kualitate batzu daukiez, beste ikusgarritasun bat daukie, eta hori be diskuteuleik. José! Voy! Está la plaza! Caire! Formabikoa kanpora. Hor ja, etxiaren lanak ziren horiek. Errebote ingurutik. Formabikoa jodu. Gorka Sorozabalek, erabat desbideratua izan da. Eta lehen da biziko jokoa. Horiek irabazi dute. Gerriko Gorriz eta kamiseta horiz diardutenek. Zer dio Lopezek, Ane? Imanol, huts eta 3 hasi zarete galtzen, baina partida irauli egin duzu markagailua eta nola gainera? Bai, ez gara hasi huts bat nerea, bestea, paretarena eta bai, horrela da pelota, ez? Hasi gara pixkatot, baina garbi geneukan hasieran esan dugun bezala partida hau irabazi egin bar dela eta bueno, hortxe gaude. Elkarri esaten zenioten, Ludovic Laduxi pilotak entzeko, ez da? Bai, beti dago arrisku gehiago berak hartzen badu, baina azken finean hori da misioa, ez? Pixka joku sustera eta menatzen mina egitera. Bigarren zeterako zerbait aldatu behar alda? Ez errez, gauzak ondo funtzionatzen dutenean hobeto aldatzea. Zorte hon, eskerrik asko, Imanol. Eskerrik asko. Gauzak ondo doazkie, oso ondo nagusitasunez lortu dute, lan asko eginda. 223 pilotaka da izan dira Eta orain gauzak ikusteko bakarrik ez, entzuteko ere baditugu. EITB maratoie, abenduak 14, minbiziaren aurka. Maratoian, minbiziaren aurkako EITB maratoian aukera berriak ETS Ekorako ETS taldearen kanta dugu aurten. Eta ikusleak ere kantari jartzen ditugun. Lehenengo grada nigerri dabe, eskerrik asko. Horrek eskuegora, venga. Ia dutxe garen edo ez garen dutxeu. Horrek aleroiek, gora. Placer bat da, zuekaz hemen, beste behin batzie. Abenduak 14, EITB maratoie, minbiziari aurre eiteko, aukera ezin hobie. Kai Narbartek ederki esan bezala. Abenduaren 14an. Aurtengo EITB maratoia. Minbiziari aurre egiteko izango dira aurtengo sosa. Eta lehendabiziko jokoa erabakirik, bat eta huts aurretik, Johan eta Lopez. Ladutxek eta Gorkak esan dizugun moduan, dakizuen gisan, lehenbiziko partida dute hau aurtengo lehiaketan. Johanek eta Lopezek, Ladutxek eta Gorkak, lehenbizikoa Johanek eta Lopezek lehena galdu egin zuten. Eta hau irabazi beharrekoa dute, nahita ez 6. jardunaldiko partida guztue hau, 7. ere ikustekoa izango da. Oh my gosh. Goitia eta Baske, Goikoetxearen eta Lekerikaren aurka. Gaur 8, abenduaren 11an. Ladutxek sakea luze eta bikain gurutzatua.
Aztera Aire, Ludovic. aire. Imanol López. Aire, Gorka, aire. Tua, voy. Bien. Lasai. Lasai esan dio. Atzelariari, baina orain ere lekua galdua zuen Gorkak. Bai, ni pentsetot, errebez esarteko intentzio zundala Gorka, da azkenengo momentuen ikusi dabela geixa urtengo dela, eta eskomiaz sartzera jundanien ez da bela ondo kalkulau. Ez hor, Bai. azkenengo momentuen aldatu dau, eta ni bestot horregaitxik ez da bela ikutu, beste lan behintzet palo joteko moduko peloti esan. Venga, los dos, Sake ona Johanek ere. Tuya. Mucho. Aire. Aire. Tua. Solo. Pumpa laster, Gorka ezinean ordea eta desesperaturik ikusten du. Bai, nik pentsetot bikote berdiek oin momentuen ez dakizela partido ni buelta zelan emon. Hasiera ona euki dabe, baina bai Manolek izan dabe modun euren akatxekin be bai eitxu ezarek lehenengo irutantuek, eta gero handik aurrera jaun eta jabe dio horixek, ez? Oso agintari, bai Manol bai Johan, eurek akatx oso gitxi eitzen, eta holan partidoi buelta imotie asko kostetzen da, eta idea barik ikustitxoaz berdiek. Dentro. Lasai. Arrura, Johane. Gorka. Sale. Bien, Johan. Aire. Pues no voy. Aire. Dale, Johan. Dentro. Barrura. Ondo. Ludovic. Eta aurrean botea eginarazi. Bikain Pumpa-Laster. Imanol. Sartu egin da horre ladutxe atzera. Errebotea. Barrura. Gorka. Larri baina sartu. A deux. Aire. Ezin. Bai, hor, aurrera junbiar izan da, Johanen errebotie defenditze da, gero berak Imanol ez dau pasau, eta Imanolek bera bai, txula azertau, eta beste tanto bat hori zendako. Behartuta galdua. Gorkarena, baina Lopezen merituak ere aitortzekoak dira. Aurkaria lekuzkanpo harrapatu da zuelarik. Txula. Bien. Venga, Beno, alenda biziko jokoan 3 eta 8 irabazten hasi dira. Ladutxe eta Gorka apartzeko gauzarik egin gabe, eta orain beste horren beste, baina beste aldera, Johan eta Lopez aurretik. Bere burua lasaitu beharra dauka Gorkak. Dos. Vale, se abre. Dos. Aide. Puedo. Ezin. Eraman Johanek, Ladutx. Atzera pasatu du Lopez. Kanbora. Eta eraman egin du Imanolek. Oso beharturik. Biltzerik ez. Bat eta 3. Javier eta Antxon, gurekin daukagu armaietan Diego Beaskoetxea. Atzo agurra egin zioten Bartzelonan, ia zesta utzi bazuen ere. Diego, Gabon. Gabon, bai. Baldago giarretako minik, agujetarik. Asko, gaur apurtxuet txartu gabiz. Atzo Bartzelonan egin zizuten agurra, zer dela eta Bartzelonan?
Bueno, txikitzen amairu urtea zorra zeginen Barcelona joaten Gernikako eskolagaz, da, bueno, eurek hau omenaldiz edo nahi zabenin, da, bueno, posi joan ginen atzo. Erkiaga eta Del Rio ez dira nola nahiko orkariak. Bai, bikote gogorra, urte bete zestia hartun barik egoteko, da, bai, bueno, purtsuet espektakula mogendun, da, bueno, gana posi. Bueno, eta orain txeretan jokatzen ari partidaren inguruan ere, galdetu nahiko nizte, 3 eta bat momentu zoriak aurretik, lehen zeta ere poltsikoan, zeitu behartzen dioz. Ikusten nabil Imanol oso ondo gaur, fallo barik da domine eta tanto guztiziek, eta bueno, nik uste dut bera gaitxi aurrera dataten duzula partidu. Eskerrik asko Diego, ikusko dugu zer gertatzen dela, eta animo giarretako minekin. Eskerrik asko. Diego Beaskoetxea, zestalari bikaina izandakoa, eta Imanol Lopezekin besteak beste, askotan jokatutakoa, eta bikotea handia osatzen zuten gainera. Eta bai, Imanol txapelketako, niendabizi jokatu zuten partida hartan, lehen jokoan oso eskas ikusi genuen, oso eskas. Gero erreakzioa izan zuen, eta bigarren eta hirugarren jokoetan ja beste Lopez bat ikusi genuen, eta gaur maila handian jokatzen ari da, eta orain konfiantzaz gainez. Bai, hori da, ez. Lehenengo partidu hartara sensazio txarrekin etorri izan, Durangotik. Orduan hasi txarto izan, gero bai, itxuratuan partidue, baina, bueno, aurkari oso txar bat eukiban orduen aurrien, Aritzerkiaga. Eta gaur, nik ez dut, Diego esan dut, gaur jaunda jabea biela, ez? Oso seguru, agintari lehenengo tantotik, oso gitxi erregaletan, eta oina zenengo tantuen ikusi gomogun, aukeri daukenin bera tantu eitzen gainera. Aide! Atzera Lopezek. Mal, fo! Barrura indarrean. Erki. Eta orain, konfiantza ipatu dugu, eta bi tantotan jarraian jokaldia egina izan du, aurrekoa zoragarri irten zaio, Ormabiko hautsa papera. 2-4. Bai, eta ez da asko biherri zen, ni bestote la dutxe ja engainaute eukida bela, eta ona izen bazan, igul tanto izango zela euren alde. Aurre xamarrean zegoen gainera, eta ez zuen aukera txarra. Aire, Gorka, aire! Allez! Entre aire, aide! Avec moi! À toi, Edo! Aide, otra, aide! Edo! Ladut sartu da, 6 terditik errebesez atzera. Ongi, Lopez. Gorka! Ouais, encore! Allez! Toi! Putain! Bien, Johan! Busca aire! Aire! Toi! Johan, ez zuen erraza. Lehenbizi, airea bilatu esan dio Imanolek, gero sarra di. Sartu eginda, baina dezente bortxaturik hemen ikusiko dugu. Oso behan eta ezker Orman. 3-4. Aire! Oi! Ka! Aire! Barrura ladutxe, Johan, Pumpalaster sartu, Ormabikoa. Kanpora! Ongi botata egon daba. Bai, tanto zoragarri jokatu da, baina kanpoko, nik ez dut justo txapan arrastuen joa bela. Tanto derra jokatu. Oso derra ere. Ah, Johan, putain de merde. Launa berdin, hemen duzue. Ero sartu ere zoragarri, baina oker txiki bat izan du horrek, eta aurreko epaileak argi adierazi du. Kanpoan izan du gori. 300 pilotaka da. Ordu laurden pasatxo. Aide! Otra aide, aide! Encore! Aide! T'as la place, Gorka, aide! Punto! Otra! Lopez. Encore, Gorka, info! Errebesez. Eutxi Gorkak. Voy! C'est bien! Allez, regarde! Aide encore! Oui, monsieur! Erki. Toi! Gorka Sorozabal. Aire, avanza! Berriz ere anaiaren bila Johan.
Dale, Tua! Formabikoa, Edarra. ikusgarria. Benetan ikusgarria, abiadura handiarekin. Ez da askotan menturatzen era horretako jokaldietara, baina oraingoan erabat engainatu du aurkaria. Venga, Johan! Gustatu zaitera mate hau. Bai, gainera, Imanol askotan entzun dugu, bi esaten, Ladutxe barrure zuzen juten da askotan, eta oinguen harrapo du. Jose! Eta espezialista purua izan bezarren jokoan hastea beti da garrantzitsua. Bai. Aldian behin mehatxu egin behintzat. Bai, eta gainera berak emontotzen velozia horrekin, ez? Nahitxe txartu urten, velozia dutze gaitxipe, ja arriskuen ipintxozu aurkarixe, eta bai, ez da izen eroso egon, ez da beti barrure doienin, zabala botaten bebadakit, eta egu zaitxe zor geldi, eta barrula bakin, eta bai, horrek egin behar izaten die, aurkarixe beran lekuen mantentzeko. Launa berdintzea lortu dute, baina 6-4 bi tantoz aurretik berriz. Johan eta López, Ladutxek. Gora iotako pilota. Orduzue, amorrazio keinua. Berriz ere saskia lotu du, atzera. Eta hori ere goian izan da bat. Bi pilota jarraian. Gora joan zaizkio errebotean, aurrekoa. Garbi, azkenengo hau txapara. 7-4. Inderra zorran eukitzean arazuek, Xabier. Bai, oso pilotari bizia da. Ja, hau ere... Ez da hasi berria, baina oraindik sasoian dago, indarrean dago. Baina bai, errenditu ezinik dabil. Eta galdu dituen lau pilotetatik, 3 behintzat errebotean gora joan. Bai, horra buntekuek. Nik ez dut askotan, bera ikizkate horre larri itzutzen dela, ez? Sakerreztu hartu zunien, lehenengo zeta galduzu, bigarna galtzen zoiez. Erremati topau, beste bidea topau, ez? Hanen lauter dizen hartu eta atzera, rebotera, botatiek ez dakit ze soluzio eskaintoten. Aire! Mucho oído. Aire! Aire! Gorka! Eutsi Lópezek. José! Gorka. Sale! Ponpalaster. Atzera, ez du engainatu, ez du pasatu. Barrura, bote handia eginaraziz. Erki Punpagoran Zumaierra. Ka! Aire! Garbize, baina eutsi. Tua! Txo! Johan. Aire! Aire, Tua! Los dos! Oso seguru López. Aire! Euskaire! Asko jokatzen ari da. Nagusi da. Tua! Gorka! Gora. Gora. Azkenean goian izan da, bai. 8-4 eta Gorka Sorozabal bere honetik irtena ikusten dut, puska bat. Ba, impotentzian eraginek, ez? Bera, nik ez dut lan oso nahitzen da bila, pelota asko eruten, baina ezin da zerrekitu itopau, ez? Batez be, nik uste Ladutx pixkat ekibokauta bila, estabil tantue bilatzen, hemen bikusiogu eskumia sartu dugu boskwadruen, eta atzera bota dau, eta Imanol seguro honen aurrien pelotak atzera botata ez dut uste tanto asko ingoitzunik. Aurrera ane! Josu Larrinaga dugu gurekin, Bilboko Jaialai, Levante Jaialai klubeko presidentea. Josu, Gabon. Gabon. Zesta eskola berria dela esan genezake, ez da? Bai hori da, gu azkanean maizatzian hasi ginen honeaz proiektuaz, eta hemen goiaz, azkanean momentun dauko hau zogoi bat ume azteko ez da zenbaki eskasa, bai neska, bai mutil, eta hor gabiz, azta azkenetan batzen gara, bitalde dauko hau, eta bueno, zan alda azteko pausu onak emoten gauzela. Iartarak iztain ere, maizu lanetan, irakasle lanetan edukitzen duzu, ez da? Hori da, daukagu iarte monitore moduan, eta hor, ni pentsatu bai perfila neski eukitza bai nahi duguna da, apurtxua ba, neskape bai, zesta mundura erakarri, eta
hori azkanian helburua. Josu, gaur etzara bakarrik etorri. Ez, gaur etorri gara, kasi daugauz, ez da eskola guztitza hemen, ezin izan da danak etorri, baina, bueno, 15 bat umetorri dira, da hori, da egiz esan oso ondo pasaten dagoz, da etorteko berriro bueltan, esperantziaz. Aukera hona da zestaren arra barru-barruraino sartzeko, ez da? Ba, ni pentsatu eta azkanean, Bilbon ez daukagu honako aukerarik, Bilbon, ni pentsatu Euskal Herri guztian honako festivalik ez da hola, eta Gernikara etortzia, ni pentsatu umiari oninoko arrori, biztuko zela gehiago, eta bueno, eta gelan eta azten badira kontatzen beha, ez zelako ondo pasada ben Gernikan, begual gehiago apuntatzen dizela. Ea elkarrizketa hau entzun da, jende eta hor gehiago animatzen den. Eskerrik asko Josu eta zorionak egiten duzuen lanagatik. Eskerrik asko, zeueri. Bero, Bilboko Deportibon ere izan genuen, duela astetxo batzuk zestaz gozatzeko aukera. Eta gehiago ere izango ditugula iruditzen zait. Eta zesta eskolei dagokienez eta gaztetxoen lana errazteko balio ezaken tresna bat buruz informazio interesgarri bat izan dugu. Aste hon, Naiton? Bai, hori da, ez? Aste honetan aurkeztu dabe sortu dan zesta plastiko, bueno, material sintetikozko zesta barri bat, hori, astapenera begire ez, azkenien askotan esan dugu, zesta bat lortzie oso garestitza dela, eskulana da, €400 balizitzu zesta batek, eta garo, astapenien guraso batek, beran umie zesta zaztien nahi badau, ez da bape berreta lako zesta bat lortzie, ordu bueno, horre ibili ginen lanien, bai txistera, bai Euskadiko federazioa, lehen sortu zeuen plastikozko zesta hori hobetze lanetan, eta bueno, prototipo bat sortu da, eta exitu dauken. Aurreko lan horretan. Bai, hasieran Borini sisteran parte izanik, lehartik errekin batera zesta horrek sortzeko lehenengo pauso horretan, nire ezagutzak edo, nire guztiek eurekin konpartidu nitxun, eta lehenengo pelotakada batzuk botan itxun zesta horrekin, ze sentazio emoto estezan eurei azaltzeko, eta gero beste lanketa bat behin da aurrera, eta produktu bat sortu da, espero daigun baliogarri izetia. Ala bedi! Balio beza, aurrekuntza tekniko horrek, gaztetxoei zestan murgiltzeko erraztasunak emateko. Imano Lopezekor punpalaster pilota zaila zuen, ez du saskian errenditzerik izan, 5 eta 8 sakea ongi gurutzatua. Aire! Go! Errebote ingurutik Gorka. Tuia, zoro! Pasa egin du Imanol. Toa! Baina gero punpa goran ezin. 9 eta 5 lau tantoz aurretik lehen biziko jokoa irabazi duen bikotea. Multzonetako beste bikoteak, badakizue, zein diren alde batetik Erkiaga eta Ibarluzea, haiek 7 punturen jabe dira, lehen da bizikoa 2 joko eta bat irabazi zuten Johanen eta Lopezen aurka. Bigarrena 2 eta huts, Arberen eta Mantziren aurka, eta Arbe eta Mantzi, beste bikotea beraz. Lehengoan 2 eta huts galdu zuten. Bueno, cuidado aquí. Erreakzionatu egin behar haiek ere. Bai, arek ezagen duen, aurkezpenien be, berez ja aurrekan pauraketatik etorritxe, euren papela gozatzi izango zala, gainera multzo honetan nipestote multzo oso txarra tokabakula oso bikote arriskutsuek irurek, eta aurreko jardunaldi zen ez ben euren maile erakutzi da, nipestote euren helburu hori zengo dela ez, bintzet 2 bikote honen kontra euren maile erakustia. Oi, venga! Aire! Aire! Aurrean botea eginarazten saiatu da, Gorka ez du lortu, Anaiak bai lortu du, jaso Gorkak, zaila sartu du. Tampla! Aire! Bila oso ongi joan da, eta ez du. Zoragarri,
eta Ladutxeren ezin mina eta amorrazioa. Bai, eta Johan oso ondo be bai, ez? Ni bestot bikote moduen asko dabizela gaur zumetan, bai Manolatzien agintari, bai bera oso eroso, oso indartzu eta gero aukera daukenin estabil parkatzen, eta bestot gaur aurreko partiduen egin ezbena eitxe eta bizela ez, bikote osatu eta bikote oso bat egin. Gaur arratsaldean Donibane Garaziko garat trinketean Malik Nianek eta Iñaki Etxegoinek 40, Iztiarrustak eta Iñarrugartek 38 partida estua, baina Nianek eta Etxegoinek irabazi. Gorka! Entra! Lehenbiziko jokoan ere 10 eta 5 aurretik joan dira. Los 12. López Venga! Johan eta López. Bide bertsutik doa hau ere. Estoy atrás. Tú! Ladutx. Voy! ¡Aire! Boku! Barrura indarrean erdira. Dos! Jaso, Horda Imanol. ¡Aire, Gorka! Jaso nolabait. Johan. Gora. Orain honetan tropatu da Johan. Zemento no, Gorka, zemento no. Eta ez da gustura. Ez da gustura, ez pilotaka da horrekin. Bai, hor pilotaka da oso traketxa izen da. Altura larregi emondotze, sareri jo ezpagoan be pelota hori asko urtengo zan. Eta alperri galduteko aukera bat. Euskaire! Ludovic Ladutxeren sakea. Motzean gurutzatua. Gorka! Aire! Ez dira biak ere oso sartzaileak eta errazari dira. Tuya, tranquilo! Elkarrik entzen. Encore! Gora. Amabi eta laurdenetik. Sobera loratu du pilotaka da hori. Gorka Sorrozabalek. Idartarra esan du lehen, baina ez hauek miarriztarrak dira. Idartarra Baske da, datorren astelenean jokatuko du. Baskek Goitiarekin, Goikoetxearen eta Lekerikaren kontra. Venga, los dos, Voy. ¡Ya! No. Dale. Voy. Gorka. Eutxi Lópezek. Voy. Aire. 12. Vale. Dale. Voy. Dos. Hormabikoa. Dos. Ordu aukera. Ladutxek. Eta lehenbizikoan heldu da. Oso dejada kaskarra izan da. Ezinean dabil, tanto bukatzeko arazo handiak ditu Ludovicek. Bila doa orain. Beste aukera bat, bien tartera zuzenean. Bueno, tanto dotorea izan da, baina zenbat kostatzen ari zaion. Ezin du zulorik ikusi. Ordu bete partidak. 384 pilotaka da. Eta ez dakit ez ote den gaurko partidako txaloza parradarik handiena izan. Bai, nik ez bai ez, hor Ladutxek 3 aukera eukitu, parkatu indau, baina azkenien, bueno, lortu dau tantu amaitzie, 3. aukera argixien. Begira, aukera bat baino gehiago izan ditu, osta zaio, baina azkenean lortu. Eta azkeneko erremate hori, benetan dotorea. Abemua Gorka! Aidu! Indarka, indarrez baino gehiago indarka.
Sartzerik ez du izan, hankazpiti pasa zaio pilota. Johan. Ormabikoa. Eldu. Eraman olabait. Aire! Ez du pasatu hemen. Johanek anaia, Imanol, Pompalaster. Berandu samarrendu da eta ez du lortu hori saskian errenditzerik. 8 eta 11 eta azken bi tanto hauekin dezente piztu dira zaleak ere. Bai, eta berdie bizkat bizten dien, ez? Oin, Ladutxe nahiko aktibo ikusten gabiz, defentsan dabil geisha erazuen baina nahiko aktibo eta zeta ibuelti emoteko balizotzien. Johan! 8 erreferak 11. Eta hemen zaleek hirugarren jokoa ikusi nahi dute. Hoxe pentsetan egonaz, ez di, berdien alde gongo ez da. Estaz gozatzera etorri dira eta gozamena luzatu egin nahi. Beno, 9 eta 11 ere gertu datu dira. Oraingo honetan asko behartu du Ladutxek, Imanol. Eta azken 3 tanto hauekin, aldea asko murriztu dute. 11 eta 6 joan dira, 9 eta 11 doaz orain. Ladutxek 8 egindako eta 4 galdutako, Johanek 13 egindako eta 5 galdutako. Atzelarietan ere aldea nabarmena da. Atzelari horiaren alde. Lopezek 2 egin ditu, galdu 4, Gorkak eginik ez du galduak 7. Atzera Johanek. Imanol. Ludo! Aire! Au fond! Aire! Go! Dale! Errebeskala ona izan da, asko irten da barrura. Azte pilota sartu duen, ontzat eman dute. Nitzako poti eman dute. Ea gero, errepikapenean argitzerik daukagun lankideok. Ormabikoa, kaskarra, Johan, heldu, moztu, eta tantoa berak bukatu. 12 eta 9. Otra vez, Balio handiko tantoa zen hau. Oso garrantzitsua. La pelota de ellos también está mejor, ¿Quieres intentar? Yo creo que está mejor, porque esta ya sale poco también. A ver, déjame ver. Imanolek aurkarien pilota aterako alduten galdegin dio. Johani horrelako erabaki taktikoetan veterano handiaren pisua handia izango da. Bai, nik bentzetan honaz, lehen Imanolek esan dau gauza kontu du diezenin, ez aldatzi edala hoa, baina momentu honetan igual pelota tranquila bat komeni jakuela. Hor, irten alda, boterik egin aldio. Nena zo hartu ez dakit, a ber. Ni goizen sartzerako orduen bitxaindu bate. Baina hor ez dugu ikusten ondo. Baina, bueno, tantue hori jauzi da eta gaitzer di. Leku txarrera joan zaio Imanoli. Bat ere kontroli gabe irten da pilota. Ladutxen saskitik, baina abiadura ikaragarrian, Ezker Ormaio duenean. Aurkariak salduta geratu dira. 10 eta 12, elkar animatzen orain. Alex Goitia daukagu gurekin, Xavier. Ez dugu elkarren zuten hemen dagoen giroarekin, Alex Gabon. Apa, Gabon. 10 eta 12 ari dira gerturatzen berdeak, Usianaka. Bai, oinen laduz da gorka konfixantza gehiagoz ikusten di, hasiera baino. Da, ia, buelti mote matzie, betzepa ikusteko joko gehitxua. Sinesten duzu? Uste duzu posible dela? Ez, Lopez oso seguro ikustot, kriston partia zuia jokatzen, da, ari petzo deuren alde jautziko da lauz eta be, baina, bueno, ikusiko daia.
Alex, partidaren aurretik entxeatzen aritu zarete, datorren astean Goiko eta Alekeri egin beharko diezu aurre? Bai, partidu gogorra izango da, ia geure itxin aleginduko da, da aldan egingo da, baina bazteko. Eskerrik asko, Alex, ea zer gertatzen den datorren astean astera arte. Agur. Datorren astean Goikok eta Baskek. Goitiak eta Baskek, Goiko eta Lekerika izango dituzte aurkari. Beno, 11. tantoa ere egin dute. Berdek. Eta hauek berdeen egon direla uste dut. Pixkanaka, badatoz. Hemen Johanen oparia. Bat gainera etorri zaio behar bada. Bai, hor Ladutxek abiadura handixe motute rebotien, esker hor jo dau eta Johanek ez da ondo kalkulau, pelota nahiko gatxe izan da, baina sartu bierreku ez, Imanol ez da nik gai izango zen pelota hori hartzeko. Indarrean berriz ere, hor da López. Aire! Atzera, irtengo da hori. Aire! Ongi Ladutx. Johanen Ormabikoa eta sarean Doktore. Amairu eta maika eta zenbat balio zuen honek. Asko eta baina bikote horisek peloti aldatu berrin bardine. Pelota honekin nahi dabe jarraitzu. Bestiaz ez da betanto bape jokatu, baina Saki ez dotzek endu, sakerreztu egin dau Ladutxek tantu eta honekin konfitxantza gehiago Saki atetako eta bardina jarraitzera oki dabe. Beno eta sare biguñonen amaraunean kateatuta geratu da. Ladutx, kosta zaio itzultzea, liberatzea. Johanek biparetaz egin duen 3. Sake luzegia orain. 3. pasa. Venga, Johan. Sartu da hor Ladutx, atzera. Eskatu Johanek eta barrura. Ongi. Ikain Gorka ere, azepilota sartu duen. Johan eskuinez. Aire! Gorka! Dale, se abre! Mozantxean geratu zaio eta gora. Laburrantxean geratutakoan tira indio golpea. Bai, hor, fizika asaltzi da, ez? Gero eta berau hartu, korputaz geixa lagundu biako, pelotia ingora eskuteko, eta kasu honetan lurrera bota behar izen da, ez da ulortu gorpute guztiz jireti eta gora juako, eta bueno, berdiek hor dauz. Gorkak atzean egindako lehen da biziko tantotza, zenbatuko aldugu? Bueno, asko behartu da rebotien, ez? Johan ez da ondo kokatut egon, eta, bueno, zenbatu lehik, Ludovic Ladutxen sakea. No! Voy! Vale! Aire! Da, Plas, tranquilo. No sé. Pues no voy. Dale. Ongi Gorka. Solo! Pasa eta tanto. Atos jaun Andreo Gados. Bigarren joko hau berdintzea lortu dute. Beti atzetik joan eta gero. 2 eta 1. 4 eta 1, 8 eta 3, 9 eta 5, baina emeki aldea laburtzen, ez 3 eta 1 hasi dira, hor tanto hilarak kontatzen ari nintzen, 3 eta 1 hasi dira, gero 4 berdintzea lortu dute, gero 9 eta 5, 10 eta 5 ere joan dira aurretik, 11 eta 6, baina orain 13. Aide! Dale! Eta Johanek eskuinez, ez du saskian sartu pilota hori, 14 eta 13.
Eta momentu kritikue bikote hori xantza, Xavier. Bai, alaxe da. Erakutsi duten nagusitasunarekin dena bostantutxora jokatu behar izatea, ez da bat ere berri hona. Eta dana zatu zunien, danaz, ez da bakarrik gaurko partidue, gaur galtzen badabe, oso txartu eguko dabe gero zailkatzeko. Oso zail. Luzegi. Lehenbizikoa. Bigarrena. Eta bigarrena. Hau larrutik ordaintzekoa izan daiteke. Orain arte, partida osoan, sake denak, lautik zazpirako eremu handi horretan errendituak zituen. Eta orain, bi pasa, zer eta jarraian 14 eta 13 aurretik zirela. Larrutik ordaintzekoa izan daiteke. Ikus dezagun, bigarren jokoko azken tantoa, partidako azkena izan daitekeena. Venga, ven un poco. Gorka. Aire. Bien. Johan. Aire, Gorka, lasai. Go. Bai. Berandu Imanol. Errebotea Johanek. Ladutx. Sartu eta moztu. Lehenbizikoan. Larri zenba. Barrura indarrean. Johan. Ez du arrotu baina atzeratu bai, behartu bai. Eta Ladutxek eramaterik ez. 2-0 irabazi dute. Johanek eta Lopezek eskapada eta guzti, susto eta guzti. 14 eta 13 aurreratu zaizkie Ladutxe eta Gorka. Eta Ladutxe gorduan hankasartze larria egin du. Bisake luzegi atera ditu jarraian eta azkenean horixe larrutik ordaintzeko hankasartzea izan da. Bai, eta seguramente hemendik eta etxera bidien behin baino goizetan akordeko da Bisake horrekin. Larri bili. Lehengo astelenean bezala orain jendartetik pasatuko dira pilotariak. Buruan dituzten, batzuek buruan eta besteek eskuan erortzetan dituzten bisera horiek zaleen artean manatzeko. DNA eta guzti, izerdi eta guzti. Bai, izerdi barik ez diegungo bintzet buruen erabili da bezenak. Beno puntu bakarrarekin helduak ziren aurreko partida 2-1 galdurik. Johan eta Lopez. Gaurko hau irabazi dute, eta beste partida bat geratzen zaie. Arberen eta Mantziren aurkakoa izango da. Eta ez dakigu, ze beharko duten, ze premiarekin iritsiko diren norgehiagoka hartara, baina behintzat egoera oso desberdina izango da. Bai, home, nik pentsetot, oin momentuen nahiko seguru zalik eurek partido hori irabazten badabe, barruen egongo diela. Aritzek eta 7 punto daukiez, Johanek 0 eta Ladutxek eta Gorkak ez daukie puntorik eta Arbek eta Mantzipez, asko jota 8 puntu lortu lehigez, orduan Imanolek eta irabazten badabe, 9 lortuko itxuez, o 8 iruzetetan irabazten badabe, baina bueno, iruzetetan irazizko Jokinek eta ezingo leuke harrapo, basi que seguru dauz bintzete irabazten badabe, barruen egongo diela. Eta hori abantaila ikaragarria da, eta amorrazioari eutsi ezinik doa Ladutx aldageletara. Irabazterik ez, eta gainera hankasartze larria eginda. Beno, ordu bete eta 13 minutuko iraupena izan du partida honek. Azkenean pilotaka da asko, hasieratik ikusi dugu gaurko honek ez zuela aurreko azken 2 astelenetako partiden antzik. Hau borrokatua izan da, landua izan da, 458 pilotaka da 2 jokotan joak izateko asko dira. Eta lan egin beharra izan dute, bai, Johanek eta Lopezek gaurko hau irabazteko eta ikusi duzuen moduan, eskapada ere dezentea izan da.
Ea zer dioten irabazleek. Y al final la primera también, la misma. Sí. No salía. O sea, la primera, pues. Sí, la primera. Sí, y luego Pero tiraba wow. una mierda, no salía nada. Yo pensaba que salía. Claro, sí, no, yo también. Y al final. Compliqué. Sí. Pero Y me ha de gustado, 13-11, 13-2. me ha gustado el primer partido, cómo hemos llevado el ritmo. Sí. O sea, tú El jugando control, tranquilo, controlando, o sea, tú muy tranquilo. Eso es lo que más me ha gustado. Bueno, irakurketa teknikoak egiten ari dira. Eta lehenbiziko jokoan egin duten taktika eta joko bera atera behar dutela dior Imanolek. Beti ez da erresa izaten noski, beti ez da lortzen. Gaur lehenbiziko jokoan lortu dute bigarrenean gauzako asko aldatu dira, baina 2 eta huts irabazirik, zenbat puntu dituzte orain, 5 puntu. Bai, 5 puntu. Lehenbizikoan bakarra lortu zuten, eta gaur beste 4 lortu dituzte beraz, 5 punturen jabe dira, azken partidaren faltan. Aurrera, ane! Bai, hementxe ditugu gure aldamenean txapeldunak Imanol, kostata, baina heldu da garaipena, ez da? Bai, kosta zaigu, Lehenengo partidua oso kontrolatuta eraman dugu, baina bigarrena ja pelotaz da pixka bat, bueno, bere estado normalean jartzen, ez digu bat ere lagundu, behaiek oso ondo etorri dira, eta horrela izaten da. Johan, hoy sí, hoy habéis logrado la victoria, os ha costado, pero hoy lo que hemos visto es que os habéis entendido muy bien como pareja. Creo que hemos hecho un primer set muy bueno. Hemos empezado el segundo casi lo mismo y poco a poco hemos perdido un poco el juego, pero hemos hecho un buen partido. ¿Qué ha pasado en ese segundo set? Os habéis adelantado 10-5, no sé, nos ha dicho que las pelotas se han gastado. ¿Qué ha pasado? Que creo que la pelada ha empezado a pelar un poco y no salía bien y le ha gustado mucho más a Gorka y a Ludo, pero creo que si seguimos así podemos ir luego. Imanol, ez diozue une bakar batean ere sinesteari utzi, ez lehenbiziko partidan galdu zenuten hartan ez da gaur ere. Ez, horrela da, eta ni nahi nuena nire misioa gaur zan, pixkat Johanekin hori sinergia bat lortzea, ze azken finean ez dugu asko elkarrekin jokatu eta behar da, ez, azkenean hau ere bikote bat da, eta hor barruan ondora mateko, sentsazioak behar dira, eta lehenengo zetekoa asko gustatu zaiz, erritmoak kontrola eraman dugu, oso da zai jokatu dugu, eta horrela izan da. Johan, ahora os falta el tercer partido contra los ganadores del Pro-Am, Arbe y Manzi. Si ganáis ese tercer partido estaréis en semifinales. Sí, es como hoy no podemos perder, siempre hay que ganar y tenemos que analizar también este partido porque podemos mejorar también y a ir en el tercer partido a ser muy bien. La última, hoy el pique entre hermanos, al menos, el punto es para ti. Sí, que estamos contentos con López de ganar contra Gorka, pero no importa de ganar contra Gorka o contra alguien, es lo mismo, hay que ganar y lo hemos hecho hoy. Va, zorionak bikote. Gracias. Zorionak, Imanol. Eskerrik asko, Ane. Gozatu. Horrelakoetan antzi egin behar izaten da, aurkeria norden, ze deitura duen, non egiten duen lo, ze sehaskatan hasiak diren, elkarri ozka egin behar. Johanek eta Lopezek lehenbiziko jokoa aixe irabazi dute 15-8, bigarnean gauzak oso bestelakoak izan dira 15-14 irabazi dute, eta orain gure aburuz partidako tantorik hoberena izan dena ikusi behar dugu. Bigarren jokoa jokatzen ari ziren. 11-6 aurretik zijoazen horiak eta hause gertatu da. Imanol Lopezek bederatzitik errebesez ezin pasa. Laduz sartu da jokoan, atzera eutsi Lopezek. Gorkaren errebeskada. Erreboteatu eta Ormabikoa. Ez da sarean sartu, Ñakoa, Ladutxek, heldu eginda Johan gorputzari luzatu galanta eman da, beste aukera bat errematerako, hemen ere bukatzen ez, du asmatu, edo Lopezen defentsa ere ona, eta azkenean beste aukera garbi bat ere etorri zaio, eta hirugarren honetan ez du barkatu, bien tartera zuzenean erremate indartsua, horixe izan da gure aburuz, partidako tantorik onena.
Eta hain segur, baita zaleen artean txalozaparradarik haundiena, zirrararik haundiena eraginduena ere. Ladutxek egindako 9 tantoetako bat izan da hori. Baina azkenean, bigarren joko hau irabazteko bat gehiagoren faltan geratu dira. Eta pena izango duten ez. Ladutxek eta Gorkak. Dena den, hauek lehenbiziko partida zuten, bat ere punturik gabe joango dira etxera, baina beste bi aukera geratzen zaizki oraindik. Alegia, beraien esku izan dezakete, sailkatu edo ez, agian. Bai, bueno, partidu biseretan irabazten badabe, 8 puntu lortuko itxuez, eta segurazki sailkapena lortuko leukia. Ea zer dioten badak, galtzaile. Ba, hementxe dauzkagu Xabier Aldamenean Burumakur. Gorka, hoy no ha podido ser. En el primer set habéis perdido 15-8 y en el segundo os ha faltado muy poquito para llevaros la victoria. Sí, creo que han dominado todo el partido, López con mucha fuerza, Joan con un juego muy serio, entonces han dominado todo el partido. Bueno, después hemos cambiado de pelota en el segundo set, más viva, que con Ludovic con ese rebote y todo da mucho daño y casi hemos ganado en tanto. Así es. Ludovic, estábamos diciendo que habéis estado a nada de lograr la victoria. ¿Qué ha pasado en ese penúltimo tanto? El último tanto, el último de antes, o donde la única cosa que he hecho bien durante el partido es el saque, que sacó bien, pasa durante todo el partido Johan, y finalmente al momento, como decimos en el Francia, en el momentum, a donde tengo que sacar bien, he hecho los dos fallos que está fatal para el tanto que vení, y se perdí la confianza durante el último tanto, culpa yo creo de este saque. Ya estoy al 4 para acabar el tanto, yo vi que López está atrás, entonces he hecho como una remata, pero mi remata salga al 10, entonces así no se puede hacer el tanto, y bueno, el tanto está siguiendo y realmente perdimos. Ludovic, vamos a mirarle al lado positivo. Habéis jugado de tú a tú a Johan y López. Sí, pero bueno, yo creo que hemos sufriendo durante este partido porque estamos un poquito perdidos en la cancha porque no estamos acostumbrados de jugar aquí. Entonces, durante el primer set yo creo que se vi que durante todo el set los dos juegan mejor que nosotros. No ha hecho cosas increíbles, pero una más y finalmente nosotros fallamos ante ellos. Gorka, ha sido el primer partido. Tenéis otros 2 partidos todavía para demostrar que valéis y que podéis estar en esa semifinal. Sí, tenemos que ganar creo 2 sets los próximos partidos. Hemos visto el frontón un poco mejor en el segundo set. Vamos con más confianza en los otros partidos y vamos a hacerlo. Eskerrik asko mutilak, animo. Eskerrik asko Ludo, animo. Diositaz. Ba, horietxek izan ditugu Burumakur doaz galtzaileak, hortxe izan dutelako bigarren setean eskura garaipena, ezin izan dute, baina bikoteak erakutsi du hala baduela. Ba, Ladutxek esan du horixe egin dut ondoen partida osoan, eta alaxe da, sakez bikain aritu da, sartzeko aukerarik apenas eman dion Johani, eta gainera luze egirik eta laburra egirik eta ez atera, gero bi segidan eta larrutik ordaindu dute. Johanek 16 egin eta 7 galdu, alegia berak irabakitako tantoetan 4-3 aldekoak izan dira. Atzean egin ditu 8 mutila altsua da, eta datuek ere islatzen dute hori, beste 5 moztuta eginak izan ditu, eta piparetaz egindako 3 ere bai. Ludovic Ladutxek aldiz, 9 egin eta 5 galdu, 164 egin, 136 galduak, atzean egindako 5. Txitxak txula, 2, eta moztutako beste 2. Atzelarien datuak, Imanol Lópezek sendotasun handi erakutsi du eta atzeko kuadroetan nagusi izan da Zumaiarra, 2 egindako, 4 galdutako. Dejadaz egindakoa izan da bat, benetan zoragarria beste atzean. Eta azkenik, Gorka Sorozabal Miarriztarraren datuak, 2 egindako izan ditu,
7 galdutako egin dituen biak atzean eginak. Pilotakadak 448 ordu bete eta 13 minutuko iraupena izan du partida honek. Datorren astelenean esan dizuegun moduan, beste partida eder bat izango dugu, lehen jardunaldian irabazi egin zuten. Aleskoitiak eta Baskek, bitik bi irabaziak dituzte, eta biak bi eta Usgainera, Goikoetxeak eta Lekerikak, bi bikote horien arteko partida izango dugu, baina aurretik beste hainbat emankizun ere bai. Datorren asteazken goizean, etzi eguerdian, emakume Master Cupeko finalerdia jokatuko dute, Garaik eta Zabaleta, Garrilaga eta Aldairen kontra, eta arratsaldean berriz, Tolosako Beotibar pilotalekuan izango gara, lehen da bizi B-serieko txapelketan Agirre eta Iztu eta Larrazabalen eta Ezkirotzen aurka, eta ondoren Artola eta Imatz batetik Laso, Unai Laso 6 hilabeteren buruan eta Aitor Aranguren izango dituzte aurkari. Besterik ez, Antxonetan, eskerrik asko pilota zaleok zuei ere, placer baduzue, etzira arte, pasagabon! Gabon!